izan zinen, dena zure kulpa da. Noiz onartuko duzu? Dena pikutara bidali duzu. Zergatik egin dut? Zergatik egin duzu? Gogoratu, gogoratu, gogoratu. Nire bizitzarekin jarraitzen saiatu nintzen, aurrera egiten, ezer gertatu ez balitz bezala jokatzen. Baina nire barruan zerbait puskatu egin zen. Egunez nolabait orduak pasatzea lortzen duen, baina gaua iristean iluntasunak hitz egiten zidan. Ahots hori zen, beti berdina, hotza, ezaguna. Lurpeatzen saiatu nintzen, baina ahots hori ez zen desagertzen. Egin nuenaren oroitzapen zehatza zen, etengabe, behin eta berriro, nire buruan errepikatzen. Azpian irekitzen sentitu nuenean, konturatu nintzen, ez nintzela jada inondik ihesiari. Merezi nuen lekura erortzen ari nintzen.